Pasaden ostegunean, maiatzaren 7an, pasaitzen munduko eguna ospatu zen, maiatzaren lehenengo ostegunean ospatzen dena urtero, eta aurten ziur Gipuzkoako Foru Aldundiaren zibersegurtasun industrialeko zentroak ohartarazi du gehien erabiltzen diren 10 pasaitzak segundu batean baino gutxiagotan asmatu al direla. Bai, bueno, urtero kontatzen dugun berria da hau, azken urteetan adibidez NordPass edo ESET enpresak ohartarazi dute pasaitzoikoenak lehenengo zifrak direla, 1,246 eta beste batzuk pasaitza, kontraseina, admin edo horrelakoak izaten direla, eta hori pizkat arreta mugitu behar digu ikusteko pasaitzoiek arriskutsuak direla. Pasaitz on bat izateaz aparte ere, bi urratzeko egiaztapena aktibatzea oso gomendagarria da zerbitzu kritikoetan, baita, zerbitzu horrek integratuta dauzkaten segurtasun neurriak, nola ez, bankuko validazioak edo gure korreoan izan aldugun validazio horiek ez ditugunak aktibatu, baino guri hornitzaileek bai aktibatzen dizkigutenak, eta orokorrean saiak diren, desifratzeko saiak diren esaldiak edo pasaitzak aukeratzea, gure segurtasuna ordenagailuarekin online hobetzeko eta ahalik eta arrisku gutxien hartzeko gure akontuekin eta gure informazioarekin. Horrela hasi dugu sarean zehar 416. Edizio hau, teknologiari buruz hitz egingo dugu urrengo ordu betean, eta horretarako mikrofonaren alde honetan Inigo Sendino da hitz egiten dizuena, eta baita ere daukagu Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zure pasaitzei buruz ez dizut galdetuko, badazpada ni ere nire sekretuak ez ditut kontatuko, zerbitzu batean baino gehiagotan, pasaitz ez oso seguru hoiek erabiltzea batzutan ere gertatzen zaigu, depende zerbitzutan. Nire bankuan adibidez ez didate usten jartzen simbolo bereziak, ez 6 karakter baino gehiago, eta pasaitzarekin arazoa izan neukan azken aldian, jarri behar izan nitun bakarrik zenbakiak. Telefono bidez berrezarri nuelako pasaitza, eta bakarrik zenbakiak jarri ahal izan nitun. Así que, en fin, eta da banku nahiko top, ez da banku txiki bat, Espainiako bankuen importanteena, bigarrena, hirugarrena, ez dakit non kokatu, baino horretariko bat. A ber, Inigo, informatikan guztio dakigu daudela arau batzuk direla unibertsalak. Lehenik eta behin ez badu funtzionatzen, itzali eta berriro piztu. Bigarren, zure lehenengo pasaitza beti izango da 1,245. Eta hirugarren, zure pasaitza ahaztu baduzu eta berriro esarri nahi baduzu, gogoratu ez jartzea ahaztu duzun pasaitza. Hori da justu, jarriko duzuna berriz.
Horiek dira, bai, ia jarraibide unibertsalak paseitzen kontuan. Orokorrean, kontuz interneten, horrela gomendio orokor bat bezala, baina, arreta gure ganatzeko egiten diren egun hauek ere erabilgarriak dira, guztiok pizkat ardura hartzeko eta berrikusteko segurtasun daukagun interneten eta baita ere ze paseitz mota erabiltzen ditugun. Hori guztia komentatuta, berri teknologikoekin sartuko gara, gaur, egia da, garrantzirik daukan berri asko ez ditugu. A ber, Inigo, eske zu ez duzu nahi kontatu adimen artifizialean gertatzen diren berri guztiak, baita ere, hemen erratiko sekretuak kontatzen, idoia egiterakoan, hainbat kontu ekartzen dizut, direla, eske, adimen artifizialen beste gauza, adibidez ez dakize enpresa Anthropic joint venture bat egin du ez dakize kapital hedge fundekin egiteko negozio berri bat, hori agertzen da ni hori kompetentzian esan behar dut irakurtzen dudala eta entzuten dudala hori ez da teknologia da enpresen arteko movidak, joint venture bat egitea ez du esan nahi produktu edo zerbitzu teknologiko bat martxan jarriko dutela baina inbertsio gehiago sartuko dute baina inbertsioa ekonomia da, ez da teknologia, barkatu produktu bat edo zerbitzu bat martxan jartzen dutenean, agian horri buruz hitz egin dezakegu, agian, ez bada adimen artifizialaren azken txorakeria, txorakeri asko badaude adimen artifizialaren. Edatu behar dira gauza guzti oie, hau da, ChatGPT ez zen momentu batean atera de la nada, hau da, atera zen zergatik, hainbat pertsonek, Elon Musk kuriosoki dauka orain bere gatazka esaten Open AI-koek estafa egin ziotela esan zutelako bai hau izango da diru sarrerik gabe eta izango da benefiko eta mundurako hori gainera ja kontatu genuen baina badakizu ze datu behar den inbertsio hor dirua sartzen da hori gertatzeko gero badakizu ze datu behar den nire pazientzia datu behar da ni ja kokotena nago benetan da teknologiari buruzko berriak bilatzea egia da argi kontatuko dut orain.eus ITBko berrien webgunean sartu naiz eta egia da teknologiari buruzko azken lau berriak ez direla adimen artifizialari buruz bat da pasaitzena bestea ja komentatu genuna Appleen CEO-aren aldaketa beste bat RAM memory buruz gaur komentatuko duguna, baina gero, adimen artifizialari buruzko berri asko daude eta baina ez dago ezer berririk, funtzesko berririk. Esan esaidazu hau, zergatik dauka garrantzi gehiagorik Applek bere CEO aldatzea? Hori ez da teknologia, hori da empresariales. Esango horrek zer ekartzen dio Appleren erabiltzaileei, zer ekarri dizuzuri? Erabiltzaileei berez ez, baino egia da zuzendaritzaren aldaketa baita ere produktuen ikuspuntuaren aldaketa aldatu dezakela. Hori egia argumentable, ez dakigu, baina gutxienez edapena eta garapenarekin dakigu ze bilatzen ari dira. Lortuko dutea, ez dakigu, baina hildo bat daukagu. Egia da Appleko berriaren kasuan, Appleko berri hau baita ere sortu da eta edapena eman zaio momentu honetan ez dagoelako teknologia asko berri handirik, baina egia da ere Appleen norabidea aztertzeko urrengo pausua edo urrengo momentua izan beharko litzateke ekainan egingo duten garatzaileen konferentzia horretan, hor ikusiko delako ze aldaketa aplikatu duten, aldaketaren bat aplikatu badute, eta egia da ere eta erosiko dizute kontu hau John Ternusen eragina ez dela ikusiko ez iraian, ez urrengo urtean, epe luzean ikusiko dela. Berri garrantzitsua da? Ez, baino
al menos diferentea da. Bai, think differently, Appleen eslogan bezala. Think different, barkatu, think differently izan zen Los Simpsonen egin zuten parodia bat, baina dena den. Gutxienez Applek zergatik ekartzen ditzu berriak, bere iraganetik, bere etorkizunatik baino gehiago. A ber, Borja, gauzatxo bat. Hitz egiten du Applengatik Apple delako. Zerbait egin duelako. Kasetaritza pizkat ustartuko dugu momentu honetan. Ze egiten du berri bat berria izatea? Jendeari interesa ekarri eta baita ere argitaratzen duenari. Claro, jendeari interesa erakartzea argitaratzen den arte ez dakigu. Hau da, jendearen interesa pizten badu berri bat edo ez, komunikabideetan agertzen ez den arte, inork ez daki. Ordun, esan genezake, hori, argitaratzen duenaren interesa, bai, interes propioa, bere komunikabidearena, bere alderdi politikoarena, dena den, izan leikela. Baino, klaro, interes horiek nola neurtzen dira eta nola dakizkigu. Eta gero, beste kontzeptu bat, hasi oso metafisiko dela, el interés periodístico, hori askotan esaten da, claro, eske hau interes hori dauka, bueno, depende noretzat, eta depende zer, hau da, eredu oso simplea, The Objectiven agertzen diren berri guztiak haiek esaten dute, que tiene un interés periodístico de la hostia, niri berdin zaizkit, guztiak lehenengotik azkenera. Hori deitu da línea editorial de toda la vida. Claro, ordun, berri bat ze egiten du berri, batez ere argitaratzen duenaren interesa jarraitzen badu edo ez. Ordun, Appleko zearen aldaketa berria da, niretzat behingoz berria agian de noticia, del significado noticia ez da berria, baino del significado nuevo bai. Ordun, kontu ezberdina bada niretzat ja interesa sortzen dit hemen komentatzeko. Egia da, gu askotan uste dut gehienetan edo beti esaten dugula, gu ez dugula kasetaritza egiten. Gu egiten dugu aktualitatearen komentario bat, eta gure iruzkinak gureak dira, ez inorrenak, eta hemen ez duzue begiratu behar edo bilatu behar los hechos. Eta gure iritziak bai, interesatzen bazaizkizue gure iritziak ondo, baino berriak batzuetan ez daude ondo kontatuta, informazioa falta zaigu. De hecho, gauzatxo bat komentatuko dizut, baita ere Gaming Roomen aste honetan komentatuko dena, iruzkin bat jarri digute YouTubeen, konkretuki pasaden asteko, bueno, duela bi asteko Gaming Roomeko programan komentatu genuen PlayStation buruz bapatean lizentzia sistema berri bat frogatzen hasi dutela, eta bueno, aldaketa batzuk ikusi direla nahiko susmagarriak, ez direnak ulertu, eta hildo horretan baita ere komentatu genuen, geroz eta gutxiago produktu digital bat erostea ez dela erostea, eta gaizkak esan zuen erostea ez bada produktu hori izatea, pirateatzea ez da lapurreta. Eta horren hildoan short bat egin genuen, short hori azkenean minutuko 15 minutuko eduki bat, minutu batean laburbildu genuen, eta honen erantzunean tipo bat jarri zigun. Totxo increíble, gauza asko komentatzen, eta bukaeran, bere iruzkinaren bukaeran jarri zigun. Ara eta guztiz ere, ikusten dut youtuberrak, entre comillas, diren sabor prentza berria gaizki kontatu duela albiste hau bizitak farmeatzeko, gaur egun ezin da inorez fidatu. Orduan, claro, hemen bilatzen baduzu primero prentza, kasetaritza ez, eta gero gaizki kontatzea berri bat ez da berez, eta kasu honetan gainera esen apropos izan gaizki kontatzea, egia da,
berri horretan informazioa falta zitzaigula. Baino egia da ere, gure iritzia berdin zela. Hau da, berdin zait, lizentzia sistema jartzen bada, ni momenturen batean erosi dudan joku bat nire kontsolatik desagertzeko edo desagerrarazteko, berdin zait sistema hori modu batean edo bestean teknikoki nola egiten den, hori gure iritzia, hemen taula gainean jarri genuen iritzia zan, hori ez dela kontsumitzailearekiko bidezkoa. Punto. Bueno. Orduan, hori da ondorio azkenean... bezala, zerak atera dezakegu ondorio bezala. Lehenik eta behin hau ez dela kasetaritza, eta gu ez garela kasetariak. Importante. Gero, aukeratzen dugula, aukeratu dezakegula ze berri ekartzen ditugun hemen eta nola kontatzen ditugu. Importante ere. Eta gero, eztabaidan ez dagoela ez da ere arauak bermatzeko eztabaida puntu guztiak, baizik eta gu bakarrik kontatzen dugula gure iruzkin edo gure historio edo gure ideia pertsonalak, eta ez ditugu ekartzen hemen beste pertsona, beste ikuspuntuekin gurekin konfrontatzeko. Ez delako gainera, lehenik eta bain, ez delako gure helburua eta ez delako gure bete beharra, ez da. Hau da, hau izango balitz informatibo bat, ez ikuspuntu ezberdinak, baizik, baita ere ez dela egiten, azken urteetan kasetaritza está de la puta mierda. Bueno, hori aparte. Ez dela gure informatibo bat izango balitz, ikusi beharko genuke zein den objetibotasuna eta gertaera. Zer da gertatu dena. Iritziak, alde batekoak edo bestekoak irudikatzea, depende, kasu batzutan ez da beharrezkoa edo ez da errelevantea. Gure helburua ez da hemen debate bat egitea eta debate neutrala egitea. Ez dut gogoratzen programaren bat beste pertsona bat izan dugu berriak komentatzeko, batzutan gaizka badaukagu berriak komentatzeko, baina kanpotik etorritako pertsona bat berriak komentatzen uste dut inoiz ez dugula izan. Orduan, hau ez da debatea, hau da gure arteko eztabaida eta gure iritziak plazaratzeko leku bat. Bai. Eta zer gehiago. Eta ez dela informatiboa, baizik eta entretenimendua. Efectivamente. Kontzeptu horrekin ere, batez ere telebistak eta telebista publikoak pluralean jarriko dut, azken urteetan asko jolasten dute, bestela galdetu jozu Jose Pablori, haber ze gertatzen zaion hilabetero eta ze leporatzen dioten informazioa eta entretenimenduari buruz bere telebistan, baina hori ni entretenimendua baino deituko nioke besterik gabe iritzia, sin más. Eta gainera iritzi zintzoa, argia, irekia eta gehiengo interesik gabe. Nire interes bakarra, nire interes bakarra baino, nire limite bakarra batzutan izaten da eta orain geroz eta gutxiago lan teknologikotik ia jubilatu egin naiz horretan nabil, baino nire lana edo nire enpresari eragin aldion zerbait ezin dut esan, batez ere leporatu aldiaterako un delito puta madre, un delito baino un incumplimiento de contrato, baina horretaz aparte gure iritziak gureak dira eta beste limiterik gabe ez ditugu kontatzen ditugu besterik gabe. Entzulei gomendio bat eman badiogu aktualitateari birpasoa eman hasi baino lehen izan da lehenik eta behin informazio gehiago nahi baduzue informatu hobeto eta beste iturrietatik eta kontrastatu eta bigarrenetatik iritzi gehiago nahi badituzue baita iskuragarri dituzue, ez geratu bakarrik guk esaten dugunarekin, zure iritzi propioak izan eta horretarako informatu. Eta honi ja bukaera emateko, orain doela gutxi bueltatu den youtuber baten bideo bat, ez dugu goratzen nola ditzen den bideo bat, baina bideo bat daino gehiago dauzka bere lanari buruz komentatzen eta hitz egiten,
eta bideo bat baino gehiagotan, bera Tom Scott deitzen den youtuberra esaten du, bera saiatzen dela ahalik eta informazio hoberen ematea, baino berataz ere ez fidatzea, hau da, bere bideoa kontsumitzea bai, baino berataz ez fidatzea ere, zerbait interesatzen bazaizu eta horri buruz informazio hori edatuko baduzu, behintzat, konparatu beste norbaitekin, bilatu, aber interneten ze agertzen den, edo zer, baino bakarrik iturri horrekin geratzea, ez gu esaten duguna, ez inorrena. Gure iritzia bai, baino informazioa mesedez bilatu beste leku askotan batzuetan. errealitatea askoz komplexuagoa da, Bai. pertsonak bat kapaz dena zuri esplikatzen. Bai, horrela da. Eta hildo hori jarraituz, berria komentatuko ditugu, gure berri favoritoekin hasiz direla, badakizue, Europako berriak. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Berez gaurko Europar Batasunaren berria ez dauka konplexutasun askorik, akusazio bat, leporatze bat delako, baino sakontasun pixka bat daukan kontua izan leike, batez ere beste enpresei ere gertatzen ari zaien kontua delako eta arreta guztia dagoelako sistema hauetan. Bruselak dio Instagram eta Facebooken 13 urte baino gutxiagoko erabiltzaileak daudela eta leporatzen dio Metari ez duela legea betetzen. Bruselatik agintariek salatu dute aplikazio hauek utz egiten dutela registratzen diren pertsonek benetako adina egiaztatzen saiatzean. Europak aurrak benetan babesteko eta arau digitalak betetzeko eskatzen dio Metari, plataforma horien jabe den enpresa, Instagram eta Facebook. Segurtasun sistemak premia sobetzen ez badituzte, konpainiak milioi eskoko izunei aurre egin diezedeke datozen hilabetetan. Discorrekin ere, ez dakit hemen komentatu genuen, baina Discorrekin ere gertatu da, martxan jarri dutela adina baiestatzeko sistema bat ez dabilela batez ere ondo, ez dabil, zuzenean ez dabil, edozin gauza jarri aldiozu argazki bezala bera interpretatzen du edozein adina eta horrekin pasatzen duzu. Eta gainera, hori kontuan hartuta, uste du hau ja komentatu genura, gainera kontuan hartuta Europan garatzen ari direla, eta pasaden programan komentatu genuen hor aplikazio bat garatzen ari dutela adinaren bete beharrak konprobatzeko, eta hori guztia kontutan hartuta, oraindik ere egotea eztabaida honekin nola baieztatu behar den adina, ze modu jartzen ditugun, en fin, ez da ni pertsonaki argi ikusten dut ez dela arazo teknikoa, dela ez dutela egin nahi, eta honetan konkretuki gauza hauek beti diru kontua direnez, ez dutela dirua jarri nahi legea betetzeko, porque no se da cuenta. Hor dago gakoa. Hau da, gaur egun sartzen bagara Metaren baldintzetan, ikusiko dugu, 13 urteko gutxieneko adina esarri dutela erregistratu izateko, baina egiten badugu froga, horrek nahikoa dute jaiotze data faltsu bat idaztea sisteman, eta inolako oztoporik gabe sartuko dira. Claro. Eta horrez gain, baita ere, Europako ikerketak erakutsi du, profilak detektatzeko dituen sistema Metak, edo salatzeko mekanismoak baita ere, eraginkortasun txikikoak direla, ez dira behar bezain askar ezabatzen. Eta, hori hobetzeko zer egin behar da? Dirua sartu, zer ez da egin nahi ez dena?
dirua sartu. Claro. Orduan, eta horri beharko da hemen Europa eta bere merkatu zerbitzu digitalaren Europako legea, akta mercados europeos edo horrekos. DMA inglés. Bai, DMA. Eta nahiko izun larriak badakizu jarri al dituztena metaren urteko fakturazio globalaren 6% iritzia daiteke izuna. Hori ere ikusteko egongo da, eta gainera urte asko pasatuko dira isunen bat jartzen den arte, baina hor daukagu baita ere beste froga bat azkenean. Baita ere eztabaida leike zein da honen helburua eta zein den honen intentzioa, ez garaela sartuko ja asko eztabaidatu dugulako, baina egia da gobernuek eskatzen dietela sare sozialei neurriak jartzea adingabekoek seguru egoteko sare sozialetan, eta sare sozial guztiek esango nuke ez dutela neurri nahiko jartzen ari. Hor dago hemen gatazka eta arazoa. Orduan, gobernuek haien poterearen barruan azkenean dela legeak egitea eta isunen jartzea saiatzen ari dira erraminta horiekin bere helburua lortzea, beste partetik, sare sozialek, ez duten mugimendurik egin nahi, batez ere, hau diru kontua delako komentatu dugun bezala. Bai, ereduak ikusten momentu honetan imaginatzen ari naiz, adibidez, kasinoetan edo joko apostu lekuetan, hemen Eusko Jaurlaritza jarri zuen sartzeko sistemarekin, hau da, lehenik eta behin erregistratu behar zarena, gero zure aurpegiarekin daukate torno batzu, eta hori guzti inbertsio bat eskatu diotena, derrigorrez, beharrez. Joku areto asko esan zuten hori kiebra izango zela eta pikutara jungo zela negozio guztia. Eta dirua galdu dute erabat. Baina, claro, kiebra agian edo porrota edo pikutara ez dira joan. Baina ostalaritza zerbitzuetan esan dute ja ez daukatela ez da bezero bi. Claro. Jendea, basegoen jende asko, juten zela, horrelako lekuetara bakarrik tortilla bat jatera. Eta noski, tortilla bat jatera ez zara sartuko zure nana eta biometria zara. Juten zala albardan lao. Gauza bat... Ostalaritza zerbitzuetan, kaltegarria esan da, eta esaten egia, baina zergatik ostalaritza ere mura sartzeko ez jarri hori... Horrelako gauza, baina egin aldaiteke... Bai, claro. Baina gauzatxo bat. Interneten agian gauza teknikoki ez da hain erosoa edo sartzeko erraza. Ez dakit. Baita ere, hor dago... Gauzatxo bat. Es que si no lo digo, me hago encima. Komentatu duzuna, joko aretoen kontua. Eta honi ere aplikatzen zaio. Diruari buruz eta ekonomiari buruz hitz egiten dugunean, inbertsioei buruz. Eta zuek ekonomistek beti esaten duzue diru galerak eta baino etxeko ekonomi bat referentzia hartuta eta kontuan hartuta etxe batean diru sarrera gutxiago daudenean ez da esaten galerak daudela. Normalean pertsona guztiok galerak galerak hitza prozesatzerakoan pentsatzen dugu ez dela dirua sartu. Eta hori ez da negozio hauen realitatea, ez joko aretoena, ez sare sozialena. Diru gutxiago sartzea ez da dirua ez sartzea. Orduan, hori kokatzeko, hitz bat edo bestea erabili arren, horrelako neurriak hartzea ez du esan nahi bapatean diru sarrera guztiak desagertuko direla. Hori ez da errealitatea. Eta ere ez da errealitatea dirua ez dutela irabaziko. Diru gutxiago irabaziko dute? Agian bai. Baina dirua ez dutela irabaziko, hori ere ez da errealitatea. Hori, gustatzen zait kontuan hartzea, diru galerak komentatzen ditugunean, perspektiban jartzeko askotan pentsatzen dugulako bapatean negozio hauek porrotara jungo direla, eta
kontekstuan ere jartzea gustatzen zait, hori, kasu batzutan diru benefizio asko dauzkaten negozio batzuk, benefizio gutxiago izango dutela, hori bai, baina kasu askotan kontzeptu horri esaten zaio diru galerak izatea, eta hori esango nuke para el común de los mortales ez dela fidedigno, adecuada ez dakit zeitz erabiltzea euskeraz, baino fidagarria baino ez dela irudi no sé, reala esango nuke, ulertu nauz. Bai, baina naiz eta ez izan, ez da, ni pizka bat kontra replika emango dizut, naiz eta hori ez izan baita ere etxeko ekonomietan, lehenik eta behin, etxeko ekonomietan zure nomina geisten badute, agian zu hilabetero jarraitzen duzu zure nomina kobratzen. Imaginate, nahi duzun zifra jarri, eta urrengo hilabetean geisten dizute nomina likidoa agian, ez da en bruto, baina likidoa zergatik, igo dute zergak, igo dute kotizazioak, zuk ordaindu behar dituzun gauzak, eta gutxiago kobratzen duzu. Ez da egia, zu kobratzen duzu berdina, baina zerga edo kotizazio gehiago ordaindu behar dituzu. Eta geroago, zure diru sarreraekin, kasu honetan dela, nominarekin ordaindu behar dituzu hainbat gauza. Orduan, ikusten bat duzu, gutxiago irabazi dut, baina eske irabazi hoiekin nik hainbat gasto neukan. Ordaindu behar nuen hipoteka edo alokairua, ordaindu behar dut nire etxeko janaria eta arropa, ordaindu behar dut ez dakit, nire suskripzioak edo ni daukana nire kotxea eta gasolina, eta azkenean akontua egiterakoan, agian hemen bazaude, parean zaude zure diru sarrera eta diru galerarekin, diru sarrera gutxiago ekarri dezake akontu netoa 50 gehi minus 50 eta hor galerak dituzu. Bai, hori horrela da. Baina eta grazia ez dizu egingo, naiz eta agian akontua da 500 eta orain dira 400, gehi 500, gehi 400, grazia ez dizu egingo. Claro, grazia ez dizu egingo, baina hori baita ere argumentu hori ulertzen dizut, baina baita ere kontuan hartu behar dugu eskala, hau da, eta horretarako bakarrik fijatu, zenbat joko areto itxi diren azken urteetan, oso gutxi. Ireki, ez nuke esango ireki dituztenik, ez du gogoratzen kasuren bat joko areto berri ikusi dudanik, baina itxi Bilbon behintzat ez dut gogoratzen itxi den bat. Orduan, gastu gehiago dituztela? Bai. El beneficio neto gutxiago dela? Bai. Kaltetu egin diotela, hori esan dezakete. Gastu gehiago dituztelako. Gastu gehiago dituztelako, edo ez dituztelako hainbeste diru sarrera eta gastu berdinak izan behar dituztelako, edo ez dugu kompensazio egiten. Baina horren urrengo pausua da, Kaldera da, beharrezkoa da hori egitea? Hori zen nire kontua. Argazki horretan, hau da, negozio horren argazkian, gastu gehiago izango dira, baina gizartearen argazki orokorra hartuz onuragarria da gizarte osorako hau, eta hori da gobernuak ikusi behar noski. Hala, ni adibidez, kasu, behitu, atera dudala kasu hau bakarrik adibide bezala, eta geratu gara hemen honi buruz eztabaidatzen. Kasu honetan, esaten dutena da, sistema hau implantatu, baina implantatu makinetan sartzerakoan, ez kafe eta tortilla bat. Agian, ikusten dugu publizitate indirekto bat bezala. Ni jute mana izorra, hartzera el tortilla men eta kafe con leche, kafenea, barkatu, ikusiko ditut makinako, eta esango dut, geratuko naiz partida bat, baina hori bai, leku eremu horretara sartzeko, agian hori bai eskatzen dizute erregistroa, ez duzuna egin behar tortilla erosteko. Baina, hau da... Ikusi dezakegu hainbat ikuspuntutatik. Baina esan da, beharrezko guztiz beharrezkoa da ostalaritza zerbitzu batean, beraiek postura hori mantentzen dute. Baina, zein da... Baitu. Bai, gaiatik jungo gara. Agur. Barkatu, entzuleak teknologiaia alde batera utzigu. Hemen ja deskonektatu, lasai. 10 minutu barru konektatu berri zea teknologiari buruz itengo dugulako. Baina, hau da, zinemetan bezala. Hau da, joku areto baten
helburua edo negozioa zein da. Claro, adibidez, zinemetan, askotan esaten da, bueno, claro, eske zinemara basoa zure palomitekin eta zure edadriarekin eta bar, kaltea sortzen ari diozu zinemari, diru sarrera horiek ez dutelako jasotzen. Baina askotan ere, eta hau, eztabaidatzen ari da baita ere epaitegietan eta hainbat mailetan, kontu azkenean da, zinemaren helburua eta zinemaren negozioa zein da. Palomitak eta edariak saltzea, berez negozio nagusia, CENAE, ¿vale? Cuadro de actividades económicas, zein da negozio horren helburua. Pelikulak jartzea eta sarrera kobratzea. Ez da CENAE, hori da kontu liburua, Iñigo. No, CENAE es la categoría... Badakit, baina CENAE esaten diozuen, lehenik eta behin jendeari ez daki zer buruz itzen. La clasificación nacional de actividades económicas, coño. Va, hori. Yelmo Cines S.A. ze CENAE kodea dauka. Baina CENAEk ez dizu esaten... Txorrada bat da. Zein da zure helburu nagusia. Zure helburu nagusia diru sarrerak esatea da. Baina diru sarrera, oien, iturri nagusia, baino... Vuelvo al argumento anterior. Zein da zure aktibitatearen helburu nagusia. Palomitak eta... Dirua lortzea. Ja, baina, a ver, Borja. Es que zertarako egiten duzu, dirua irabazteko. Barkatu, ogasunak eskatzen dizunean, precisamente, el CENAE jakiteko zein da zure aktibitate nagusia, eta horretan zu jartzen diozunean zinemareto bat zarela eta pelikula jartzea dela zure aktibitate nagusia, hori da zure aktibitate nagusia. Bestela, jartzen duzu taberna bat zarela eta kobratzen duzu eta tabernaren lizentzia eskatzen duzu eta bar. Orduan, eske gainera zinemekin oso argi ikusten da. Aktibitate baterako egiten baduzu negozio bat, eztabaidan jarri leike osagarriak badirean edo ez zure aktibitatearen parte. Eta horretan, hor daukagu gatazka bai kasu batean, bai bestean. Hau da, joko aretoak deitzen dira, eske jo no me invento nada. Orduan, zein da joko aretoaren helburua? Edariak eta janaria jartzea? Ez, helburua da joku sistema batzuk zure eskura jartzea. Independientemente, nola egiten diren, legal, ilegal, cuestionable, gainera, helburua. Joko aretoetan gertatzen da, zinemetan gertatzen den kontrakoa. Hau da, joko aretoetan salduko dizute edaria eta janaria iaia a precio de coste. Bai, hor geratzeko. Eta zinemaretoetan gertatzen da, justu kontrakoa. Agian bi edo hiru aldiz bere prezioa igotzen diote. Bezero kautibo zarelako. Horrera, jungo zarelako pelikula hori ikustera, eta edaria eta palomitak nahi dituzu, kasu batzutan, aukera bakarra hori dela. Baina nik apunte legal bat emango dizut, Iñigo. CENAEk ez dizu behartzen euneko portzentai bat zure diru sarreretan hor egoteko. Bai, eta obviamente... Eta azkenean, kategoria bat, subkategoria edo kategoria behekoak dauzka edo erlazioa dauzkatenak. Baina, irudi hori egiten nuen, argi ikusteko, azken finean, negozio bat martxan jartzeakoan, bai, ze esaten dio zun ogasunari, bai, lokal bat erosten baduzu, edo erokatzen baduzu, eta moldatzen baduzu, ze lizentzia eskatzen duzun, edo ze erreforma mota egiten duzun, hori guztia markatzen du, ez legalki, baina bueno, hor dokumentuetan eta administrazioarekin erlazioan badago zure negozioaren kategorizazio bat. Orduan, kategorizazio horrekin baita ere esan leike, ni esan dudan bezala, zein da zure helburu nagusia eta zeintzuk diren osagarriak. Eta horrekin eztabaida da hau, ez? Baina ez du eskatzen koherentzia ekonomiko bat gero. Ja, badakit, baina bueno. En fin, ekonomiari buruz hitz egiten, oso interesgarri iruditu zait baita, azken astean sortu den berri bat, Digi, fokuan jartzen duena,
bueno, esaten duena, tokiko teleoperadoreek Digi salatu dutela lehiaren batzorde nazionalaren aurrean, harrapatze presioengatik, gaztelaniaz graziasko egin digu kontzeptua dela precios predatorios. Bai. Efectivamente. Orduan... Ze pena 2014 urtean ez garen egiteko urrengo sekuela gogoratzen duzu Gotham versus Gowex, kasu honetan izango da Digi versus Predator. Digi versus Predator, es que... irudia... en fin... ikustezina paregabea. Kontua azkenean, hau da, eta baita ere presioetan eta bar, ikusten da, Digi saltzen ari ditu bere zerbitzuak oso merke, bere momentuan esaten zuten sare propioa jartzen ari zutelako eta sare propioan presio merkeagoak izan alzituztela. Egia da, orain ja bere sare propioa ez dela bere sare propioa, hau da beste enpresa baten esku dago bere sarea, eta baita ere haiek alokatzen dute bere sarearen marka daukan sarea, osea, bere marka daukan en fin, horrelakoak operagailu asko egin dute, azkenean haiek bere zerbitzuak saldu nahi dituztelako, eta sarea beste batek mantentzea. Baina, bueno, hor argi geratzen da, Digiren presioak bereziki baxuak direla, eta operadore hauek eskatu dute, hau ikertzea, ikusteko, estrategia komertzial normal bat den edo gehiegizkoa izaten ari den. Bueno, ikusiko dugu nola bukatzen duen salaketa honek, noski da egoera alarma pizten du sektorean, eta zer gertatuko den ikerketa honekin. Bai, gainera hori, eske argi dago gainera bi eredu oso... Digi normala izango den bezala erantzuna emango duena izango da ezetz, hau ez dela egia. Claro, hau dela, bere estrategia komertziala, eta listo, baina nahiko argi dago, hori, jarriko ditut bi muturreko ereduak, batetik Digi eta bestetik Isarcom. Azkenean Isarcom beste operadore baten sarea erabiltzen duelako gehienetan, eta haiek dituzten kostuak, bezeroak ordaintzen dituelako beste zerik gabe. Osea, Isarcomen promozioak ez daude. Digin gigabateko konexio bat, 20 euro hilabeteko presioa dauka, Isarcomen 35. Orduan, claro, hori ikusita argi dago Digi, estrategia komertzial nahiko agresiboa daukana. Galerak dituen edo ez? Bere aurrekontuetan eta bere balantzetan ez da hori ikusten. Baina, klaro, eskala ekonomia hori ere zorra ezten du. Baina, bueno, eskala ekonomia erabiltzea ez da ilegala. Ez da ilegala, baina egia da... Horrela lortzen dute multinazionalak diru sarrera. Claro, egia da, operagailu batek jarri behar badu hileko margen bat 5 eurokoa dela bere kostuak asumitzeko, eta beste batek 50 zentimo bakarrik jartzen baditu bezero gehiago izateko, eta hori, diru sarrera gehiago izateko, hor ezberdintasunak sortzen dira. Hori ni Telefonica edo Movistarren iragarki bati gogoratzen nau, como somos más, pagamos menos, horrela esaten zuen. Precisamente Telefonica. Bere egunetan, ez du gogoratzen noiz izan zen, baina 2005, 2006, 2010, baino lehenago, eta horrelako iragarki oso simple den mezu batekin, esaten zuten, oso simple da, como somos más, pagamos menos. Adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu ni pizkat gehiago aserratzeko? Bai. Iruditzen zaizu? Bai. Venga, maiozu. Suitzari buruz hitz egingo dugu eta trafikoari buruz. Bai. Suitzako ikertzaile talde batek sistema baultzaile bat garatu du adimen artifiziala eta dronak uztartuz errepidetako auto ilarak nabarmen murrizteko asmoz. Teknologia berri honek trafikoaren pilaketak sortu baino lehen iragartzea albidetzen du gidariak batez beste 30 minutu inguru aurrestea lortuz. Proiektua 2026
maiatzean aurkeztu da, justo orain, eta herrialde helbetiarreko punto gatazkatzuenetan egindako probek eraginkortasun handia erakutsi dute denbora errealean trafikoa kudeatzeko orduan. Hau da, adimen artifizialarekin egiten dutena da ikertzea patroiak, hau da, nola produzitzen dira normalean autopilaketak, eta horrela detektatzen du, predikzio modelo batek detektatzen du nola hasten dira pilaketa hoiek egiten, nolako konportamenduak, eta dron batzueki kontrolatzen dute neurri hoiek gertatzen diren momentuan. Baita ere, kontatu dute ez dutela datu pertsonalek erabiltzen, eta eskaneatzen dute goi mailatik, airetik trafikoa, eta ez daude matrikulak, ez da pertsonak, ez ere, bakarrik, eta gainera erabiltzen dute sistema Smart City egiteko proiektu bat, hau da, eszenarioak egiten dute non trafikoa ondo funtzionatu behar duen seinaleak neurritzen dituzte, eta hori puntu batetik bera jaisten bada, horrela predikzioa lortzen dute jartzea, eta imaginatzen du gero ja seinaleak bidali dituztela trafikori, eta trafiko pertsonei gidatzen duten, bere autoak gidatzen duten pertsonei, leku honetatik ez joan, zeren pilaketa bat jarriko da ordu terdin bakarrik. Oso nekatuta nago. Eske teknologia berriei buruz oso nekatuta nago. Gauza bat, esperimentu bat egingo dugu. Ni berri bat kontatuko dizut, horrelakoa dena, horrelako sistemaren bat baita ere Bizkaian existitzen delako. Bizkaian, sistema iraultzaile bat daukagu, aurreikusten duena ze trafiko pilaketa egongo diren, nola mugitzen diren bizkaitarrak gure hirietatik eta gure herrialdean. Google Maps? Eta gainera hainbat datu puntu erabiltzen dituena, bai sentsoreak errepideetan, bai hainbat lekutan jarrita dauden kamerak, eta gainera kamera hoiei esker ikusi alda zenbat trafiko volumen dagoen, istripuren bat gertatu den edo ez, eta datu hoiekin guztiekin aurre ikusi leike ze mugimendu egongo diren edo ze trafiko arazok gertatuko diren. Orduan, hau horrela kontatuta esan genezake, proiektu iraultzailea dela, Smart City kontzeptuan sartzen dela, datu horiek tratatzen eta gure hiriak hobetzeko erabiltzen ari delako, baina eske proiektu hori BizkaiMove deitzen da 2004tik inventatzen dute urtea, ez du gogoratzen, baina duela asko existitzen da, eta bere emaitza mapa bat da non ikusi alduzun nola dagoen trafikoa. Benetan, eske ezin dugu, eske la venta de humo todo el rato, la puta venta de humo. Eske ja, aserretzen nau, beti egotea honekin. Begira, dronak ez dira behar, jarri poste bat, kamera bat, lauka kamera mesedez pizkat resoluzio ona izateko, baina ez duzu dron bat mugitu behar, gainera kontsumitzen duen energiarekin, dronak bai elektrikoak dira, baina elektrizitatea kontsumitzen dute, eta kargatu behar dira, begiratu behar baduzu, puntu batean ze trafiko gora dagoen, un puto palo y una puta cámara. Es que de verdad. Trafiko puntu zehatz batean behar baduzu, bai, baina imaginatzen dut dron hauek egingo dutela erronda. Borja, eske errepideak ez dira mugitzen. Kotxeak bai, baina errepideak ez. Orduan, errepide baten luzeeran hainbat kamera jarri aldira dron baten 110 gastatuz. Bai, baina dron batek adibidez 40 errepide kontrolatu dezake eta 40 poste jarri beharko zenuke dron hori. Dron batek ezin ditu 40 errepide kontrolatu aldi berean. Kontrolatuko du bakoitza bere momentuan. Orduan, muestrak hartzeko bai, baino benetan trafikoa kontrolatzeko trafikoa kontrolatzeko eta aurre ikusteko ze gertatuko den, oberena da
gero eta datu puntu gehiago izatea, eta horretarako gero eta kamera gehiago, eta benetan kamera bat jartza eske son 4 puntos duros, gainera erabiltzen diren kamera hauek ez direra era bat garestiak, kameren presioa baita ere jaitsi delako nabarmen, horrelako txorradak esatea eta beste gauza bat esango dituzu. Esango dizut, proiektu honen helburua ez da kotxe pilaketa bat dagoela esatea. Hori begibista esan aldu. Baizik eta 30 minutukin esatea hori gertatuko dela, oraindik ez dela gertatu. Baina eske eta horretarako agian kamerak bakarrik esaten dizu, hau atasko bat daukazu. Hori egiten da oso erraz. Astelenean, goizeko 7etan, autopilaketa badago, aste artean baita, aste azkenean baita, ostegunean baita, ostirarean baita, larunbatean eta igandean ez. Astelenean berriz. Aste artean, ze gertatu da? Jaieguna dela. Aste azkenean, ostegunean, ostiralean, eta abar. Datu guzti horiek hartuta, kamera normalekin eta sentsore estatikoekin eta dronak eta mierda hauek erabili gabe, egia da adimen artifizialaren rama bat erabili behar dela, deitzen dena machine learning, da makina bati ematen diozu datu guzti horiek eta makinak esaten du, bueno, bai, datu guzti hauekin urrengo egunetarako esan aldizut, adibidez, asteazkena jai izango denez, autopilaketak ez dira egongo. Baina hori ez da adimen artifiziala gaur egun ulertzen dugun bezala. Hori da, machine learning dudela 20 eta 25 urte aplikatzen ari dena hainbat sistemetan. Baina hori da aurreikuspena, ez bakarrik kontaketa, baizik eta hau, 30 kotxe daude, pilaketa daukagu, baizik eta aurreikuspena, 2 edo 3 kotxe hasten dira justu beti bezala egiten duten bezala hemendik sartzen eta hor pilatzen. Aurreikuspen hori... Aurreikuspen datuekin egin aldezakezu zeuk ere mugimendua. Hori ez gertatzeko, ez bakarrik esateko, gertatu da, bueno, aurreikuspen hori ez dakit, eta agia da Bizkaiko eredua pizkat esageratu dudala, baina aurreikuspen horretarako datuak eta baliabideak badaude. Badakizu zein den arazoa, normalean ez daudela giza baliabideak. Hau da, kotxeak eramateko errepide batetik bestera, edo desbiatzeko errepide batetik bestera, hor jarri behar dira hainbat polizia jendea mugitzen leku batetik bestera. Eta normalean, batez ere egun normaletan ez dau baliabide... Horregatiko 30 minutuko denbora. Baina esan nahi duzut. Eta baita ere gidariei esan. Justu kale honetan pilaketa bat hasten ari da egiten. Hori Google Mapsen agertzen da. Google Mapsen agertzen da, gertatu denean. Ez, Bizkaimuen ere agertzen dira gune batzuk ez direnak gorriak, ez beltzak dira horiak, eta hor ez dago autopilaketa baino trafiko dentsitatea dago. Orduan, benetan, sistema hauek existitzen dira. Es que no tenemos que seguir vendiendo la moto todo el rato, adimen artifiziala, gure bizitza salbatuko duela. Es que gauza asko ja martxan daude, erabiltzen dira, ez ditugu kontatzen, eta kasu askotan ez daude publikoki horrela borborrean, baino, en fin, hemen grabatzen dugun lekutik metro gutxitara dago Eusko Jaurlaritzako trafiko kontrol gunea, eta horretan horrelakoak erabiltzen dituzte. Eski kea eta hauek beti saltzea, no, es que no me viene bien para mi salud, de verdad. O sea, sarean zehar denboran honetan bukatuko dugu, ni ya ezin dudalako berri teknologikoak komentatzea, porque todo es puto humo. En fin. Titulol. Eta hildo honekin jarraituz, ni ez duen ezagutzen berri bat komentatuko dugu, y si no me tiro por la ventana, porque hay rejas. Ez da adimen artifizialekoa, Inigo. ¡Soriones!
Zoriones, bai, eskerrik asko. Txinara eramango digu titulol hau, konkretuki Txinaren kotxe fabriketara. Hau da, dakizunez, Txinako kotxe industria nahiko potentea bihurtzen ari da, eta merkatu berria konkistatzen, adibidez, Espainian. Bai, Espainian gero eta auto txinatar gehiago ikusten dira, adibidez, Ebro, dela marka, kamoiak egiten zituen marka klasiko bat, orain, bueltatu da, en forma de China. Kotxe txusiak egiten Txinan, bai, horrela da. Txusiak dira gainera, me cago en la leche. Berri honetan muga berriak esploratzen jarraitzen dute txinatarrek, eta urrengo urratsa harrigarriagoa izan daiteke eserlekuan integratutako komun sistemak. Komuna. Oraindik prototipo eta ideia fasean badago ere helburua bidaia luzeetan edo trafiko handiko guneetan edo trafiko pilaketa bat dagoenean behitu ze arazoa izango duzu. Trafiko pilaketa bat badago jeitxiko txetik eta txisa egin arzenean, koño. Eta kaka baita behar baduzu bai, baino benetan hau ez da egiten, ni ziur nago, osea, te daria 100 euros ahora mismo topatzen baduzu honen prototiporen bat egin zela pasaden mendeko lehenengo urteetan, hau da, kotxea sortu zenean gogoratu behar dugu, por cierto, kotxe elektrikoak ere egin zirela 1930ko hamarkada horietan, kotxe elektrikoak bazeuden. Es que te apuesto lo que quieras, urte horietan ere horrelako prototiporen bat egin zela, eta spoiler, ez da gurera heldu porque es una marranada. Es que es una marranada. Agian Txinan ez. No lo has hecho. Bueno. O sea, kaka egitea giratzen duzun leku berdinean ez da naskagarria benetan txinatarrentzat. Ez dakit. O sea, es que da literalmente como un portátil bat zure kotxean sartzea. Es que ez dut ulertzen. Nori iruditu zaio hau ideia ona izatea. Nori. Txinatar bat. Es que, a ver, zerbait gehiago, eta gainera, claro, bat daukazu edo bat baino gehiago. Eta zurekin doaztenak ze pentsatzen dute honi buruz. Un puto uniralte. Agian kotxe bat bakarrik pertsona batena, monoplaza bat. Bai, Fernando Alonsoen kotxea aurten ere ez doala, no te jode. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Ba, onaino nire pazientzia gira esan da. Ordua ere bukatu zaigu baino nire pazientzia. Ez que ya, justu komentatzen ari genuen bezala, ya ez da kea saltzea, ya da, zuzera kaka saltzea. A ver sinezkoa da. En fin, Borja Arbusa, eskerrik asko, ez da gila, eskerrik asko, Iñigo, eta bueno, urrengo programan berriro ere gongo gara, kea edo kaka sarrarekin. En fin, eskerrik asko ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egoteko, eta irratietan egon diren teknikari eta ekoespen produkzio taldei barkatu. Programa hau ez dauka inongo zentzurik, baina badakigu maite duzuela programa hau, eta baita ere hortik irratietan entzuleak dauzkagula, beraz eskerrik asko programa gaurkoa batez ere entzuteagatik. Urrengoan ezin dizuet esan teknologiari buruz gauza gehiago komentatuko ditugunik, baina bueno, saiatuko gara behintzak barre bat edo beste botatzea programa honetan bezala. Eskerrik asko eta urrengoan arte, agur!